pasión ha habido, confianza en sí mismo y en lo que te rodea también ha habido. Seguro que compañeros de viaje bien seleccionados también, profesionalidad, trabajo, dedicación, todo eso no ha podido faltar para que podamos estar hoy en esta cita. Proiektua berezia da. 25 urteko ibilbidea daukan euskaraz kantatzen dagoan kantari baten ibilbidea eta 100 urte dituen gure orkestak bat egiten dabe guztioi beste eskaintza bat aurrean jarriz. Euskal musikaren bi erreferente ditugu, biak ala biak. Eta nik esango nuke oraingoan alkartuta bai, profesionaltasunez bai, baina batez ere eskuzabaltasunez egin dautzela aurrei, egitasmo honi, seguru nago biak uste dozuela, edo bai orkestak eta bai Mikelek lujoa dela horrelako zerbaitetan parte hartzea, baina uste dut oso eskuzabalak be izan zariela bai Mikel eta baita orkesta be. Azken baten elkarlanak egia da, importanteak dirala, baina gero egiterako orduan ez dira hain errezak, ez? Bizkaiak munduan dituen bi enbaxadore ditugu, biak. Beraien urteurrena ospatzen ari garen honetan, guztiok daukagu gainera eurakaz batzeko aukera, guztiok daukagu kontzertutara joateko aukera, eta guztiok daukagu 125 horreik merezi daben moduan ospatzeko aukera. Beraz, gonbidatu nahi dodaz herritar guztiak eta bertara agertzen diran turista zein bizitari guztiak parte hartu degian, diskoa erosi dagien, kontzertutara joan daitezan, eta hortaz aparte ezagutu dagiezan proiektu erraldoi bi honen atzean dagozan protagonistak. Bilbao Orkesta Sinfonikoarentzat Mikel Urdangarainekin disko hau grabatzea mugarri garrantzitsuenetako bat da gure mendeurrenaren ospakizenoen. Euskal musika garaikidearen ordezkari handienetako batekin lankidetzan aritzea harro egoteko modukoa da, are gehiago musikari eta konpositore honen 25 urteei gure mendeurrenaren ospakizuna gehitzen badiegu. Eskerron handia sentitze dut, ezoiko gauza da orkesta sinfoniko batekin kantatzea. Igual normalizatu dugu gaur egun olako zerbait, ez da? Baina nitzako sekulako, batez be artistikoki sekulako aukera da, ez? Oso excepzionala da. Eta hola bizi behar da, olako mugarri bat. Orduan, ilusio horrekin, ambizio horrekin, zedontako ere ambizioa behar da, ekin dautzagu egitasmo honi, ez da, sekulako esperientzi polita izaten nahi da, urte bat daramagu lanean, batzuk gehiago, beste batzuk baino, baina asko disfrutatzen oain arte. Eta, bueno, olako urteurren batean, zenik 100 urte ez ditu beteko, holtza gaina, baina zeuok zorionez bai, eta gehiago baita ere, ez? Zeuok zibilizazio amaitzen espa, segurazki hemen 1000 bat beteko dozue. Baina nik 25 urteurrena zeukaz batera, ospakizunaz batera, sekulako suertea da. Zeozegatik berri bada, egitasmo hau da, neure kantutegia orkestatu delako. Orkestazio lan handi bat emango dalako, ez da, eta neure kantuak beste leku batera eramango dituelako orkestazio horrek, eta orkestazio horren egilea Bingen Mendizabal izan da. Nire lagun handia, eta izugarri miresten dudan musikaria. Nolaiteko zirkulua izten doala sentitze dut Bingenek hau iten da benetik, ez da? Bueno, uste dut berakin egin neikila hau bakarrik, egitasmo hau berak sinatu barrean. Hormen dago Iker Sánchez, Koldo Uriarte dago produktore eta ere kantu bat orkestatuko dau. Holako tanden bat osatzea, eta elkarlan horretaz gozatu alizate ikargarria da. Uste dut ezoikoa dala baita ere. Eta hori disfrutatu beharra dago. Azte nagusian, lehenengo zapatuan, lehenengo kontzertua izatea, 2 urte kalamitosota ero, olako aukera bat eukitea, benetan, ni arro sentitzen naz, eta batez ere oso zorioneko sentitzen naz. Usteot, benetan jai ederra izango dela,